bigarren eguna zinemaldian eta ikusitako lau pelikula komentatu nahi izkizuet. Bi asko gustatu zaizkizigunak, bi pelikula oso onak eta bi aldiz eskasa marrak. Ba, honekin hasiko gea. Esate baterako Edward Bergerren Konklabe filma, ba, Vatikanoan garatzen den historio bat eta zoragarria iruditu zaigu bi orduz entretenimendu hutsa eta gainera sekulako aktoreak daude bertan interpretazio bikainak egiten dituzte Ralph Fiennes galesko aktoreak, Stanley Tucci, Isabella Rossellini eta musikak eramaten gaitu hasieratik kolkotik hartu eta pelikula benetan gomendagarria aurrian ere aretoetan ikusi ahalko dana. Gero dokumental bat, hau sail ofizialan baina Leia Azkampo proiektatu dutena eta harribitxi bat benetan Thierry Frémaux Cannesko jaialdiko arduradunak egin duena Lumière l'aventure continue, ba hau da Lumière ba zinemaren hastapenetan Lumière anaiek asmatu zuten zinematografoa, zinema eta hainbat film labur osatzen du dokumental horretan Frémaux pixka bat zatika gaika sartzen ditu, aipatzen ditu garai hartako duela 150 urte inguruko film labur horiek pantaila handian ikustea benetan ederra izan da. Eta aipatu behar ditut baita ere, ba, gustatu ez zaizkidan bi pelikula ba, askaxak edo, batetik sail ofizialean lehian, Iziar Bollainen Soine Benka, ba, dokumentala badago, nahiko interesgarria Netflixen ikusgai dagona, Nebenka Fernandezen inguruan, gogoratu behar dugu Ponferradan ba, Pepeko alkateak ba, jazarri egin zuela, eta bai seksualki, eta lan arloan ere, eta izan zela Nebenka Fernandez, ba, Espainian lehenengoa politikari bat auzitara eraman zuena sexu jazarpenagatik, eta historia indartsua da eta zinemararen matea ondo, baina pelikula egia esan ez da bat ere ona, telefilm baten trazak hartzen dizkiot, faktura aldetikan ere ez du asko funtzionatzen eta akaso aipatzekotan Urko Olazabal aktoreak egiten duen lana, alkatearen rol hori nahiko ondo egiten duela, baina pelikulak ez du asko balio eta beste zerbait espero zitekeen Iziar Bollain bezalako zinemagile veterano baten aldetik. Eta gero, ba, Cate Blanchett dugu gaur izarra, Donostia saria jasoko duen aktorea australiarra, eta iritsi da ba, Rumours izeneko pelikula batekin, pelikula kanadiarra eta alemaniarra, koprodukzioa, baina ez du ezanka ez buru. Nahiko majarada bat iruditu zaigu, G7ko presidenteak hor bilduta daude, basoan galduta galditzen dira, eta Cate Blanchett beti da Cate Blanchett. Bere interpretazioa ona da noski, baina ez da dudarik gabe bere pelikula honenen artean geldituko. Bitxikeri bat bai, Cate Blanchettek momentu batean esaten du, eta hala aipatzen dute pelikulan, irailaren 21ean ari direla bizitzen pelikulan gertatutakoa, eta gaur irailak 21, Cate Blanchett Donostia saria jasotzen izango da Donostian, eta hoxe besterik ez, bihar irailak 22 eta izango ditugu pelikula gehiago. Aio!